denean berdina eta hori egiten da, protesta gautzen, Madrilen protesta gautzen, hori hori izan ez, Madrilgo parlamentu. Hori, gero, gerra, gobernazio, José Agirre eta hiru jota hauek etxe berean ezizian, gabonon biatzean, nire esan dut, mitinak egiten da bat, orduan, José Agirre gobernazio sailburu, barne ministro ezagun, gobernazio sailburu izendatu zuen. Gobernazio bilan esegin zuen, Errepublikak Frankorekin bat egiteatik, eta zer dut hemen, Eusko Jaurlaritzak desegin zuen Gobernazio bilan, eta beste talde bat ere bai, guardia eta asalto sortzenak, eta ertzaintza sortu zuen. Eta hor, eskola motor dago, ertzaintzaren sortu. Gerrak, importantena esan duke, labur entzaiteko zola, berak, gerraren ze interpretazio egiten zuen. Gerra pasatak gero, bigarren mundu gerra. Hori berezian, zera batean Katalunian, gero Gurseko konzentrazio zelaian, Gernika berri izeneko zera bat, halako erritxo bat antolatu nahi zentuen Gursen, eta baina gerra bukatu zen eta gero bigarren mundu gerra horrela zinkoa eta ikusten zenean aliatuek irabaziko zutena, ja beratan lauan, José Agirre esatu dira. Hemen noan, Franco bota ingo dute, aliatuek irabaziko dute, eta nola Franco bat Mussolinik eta bat bota ingo dute, eta hemen guk oain egin behar beguna da, nolabait Euskal Herrian ibilegea etxeituta ibilegea, zer Euskala eta Bizkaitarrak eta ibilegea Francoren aurka, eta Nafarrak, erreketeak, ezakta ibilegea Francoren alde. Orduan, gerra zibila izan da gure artean ere, eta hemen nolabait gure artean adiskidetzeko bat, beharrezkoa da ez mendekoaren politika bat, ezin barkamenaren politika bat, beharrezkoa da. Eta hori oso gogorra da, honea itale gerrak ibizan, eta ez nion inoizin zure barkatu ibizzanik, zorrako gauzak ez. Eta ez gozon bera oso kristaua zen, eta berak esan dizu gaina, karta batean, José Agirre egin José Agirre egin dago karta batean esaten dio, behitu hemen, Nafarroan bertan, zenbat jende hon da, zertik aparte, gerratik aparte, egin duena, eta zenbat. Hoi danakin, azten baldin bagea, justizia eske eta zeta bat, eziezkoa da, espetxe, eibako espetxe mordo bat eta bat, eziezkoa da, eta ez da komeni gaina, behar du, halako barkamenaren kultura, barkatu beharra daukagu eta zera bat, hori horrela interpretatzen zuen. Gero, Mexikoan egon zan bera bigarren mundu gerra garaian oso ondo konpontzen José Agirrerekin, oso ondo konpontzen politika, personalki bete. Politika aldetik, zera garaian, Errepublika garaian, autonomi estatutua lortu nahian eta ezinean ibilezien bezala, bigarren mundu gerra zebilela gauzak politikoki zaintzian ez, mugitu edo gauzak egitzean orduan, beste planteamentu bat egin zuten, nahi zuten olako, politikoki beren ametsa osan nintzen, konfederazio bat, Iberiaz Peninsulako konfederazio bat, konfederazio horretan, Galizia, Katalunia eta Euskadi, eta Espainia eta Portugal, nolabait halako konfederazio bat. Eta hor oso importantea egiten zaien politikoki bereiei sozialistak, soeko sozialistak, Euskal obedientziara lortzea. Nolabait Euskal sozialistek erabaki gunea Madrilen ez eukitza, baizik bildu. Politika horrekin hor oso gaina lortura egiten bat, azeun bat Santiago Aznar, sozialista nolabait onartzen zuena Euskadiko alderdi sozialistak gauzak erabakitzea hemen eta ez Madrilen daulat, zuten borroka horretan asmo egin oso bat egin zuen Montonek eta oso bat egin berintzen. Baina gero,
Prieto irabazi zuen, esan dezagun Prieto sozialistak esaten zuen hori estametsatu ere, gu alderdi espainola gara, eta gure erabakigunean Madrilen dago, bezala. Hau nahi zuten, atzera egin zuen. Zaten agera eta hori ikusita atzera egin zuten, eta Telesforo Montón azizan ja nolabait dibortziatzen ez, politika horretatik. Eta 1953an, beraia kultur konseilari zen. Gerra ondoan ez izan gobernazio sailburu, kultur konseilari. Eta hor, 1953an dimisioa aurkeztu zuen ez. Dimisioa bi arrazoirengatik, bata, Eusko Jaurlaritzak ez zuelako nahikoa bultzatzen euskera eta euskal kultura, hori ez zuen esateagatik, bera teatro egiten zebilen Ipar Euskal Herrian, kultur konseilari bezala 8. Eusko Ikaskuntzaren 8. biltzarra antolatzen Manu Sotaken batean eta bera protagonista izan zen. Eta hor, sortu zen justu leheneko euskera eguna sortu zen berrota behatzean, berrota sortziko horren ondotik ez. Eta hor, zebilen berak, esaten zuen, Eusko Jaurlaritzak ez dio nahikoa laguntzen euskara eta euskal kultura. Bestea, momentu hartan, politikoki importantena zena, lotu egin dago errepublikarik ez. Errepublika galdu egin du gerra, eta gare jarraitzen dugu errepublikaren legitimitatearekin eta dakizen, eta horrela ez dugu ezer egiten, guk beste politika behar dugu. Gainea, berak esaten zuen, Nafarroan, eta gainea, bigarra hotzarekin daban, errepublikari lotuta ez dugu ezer. Eta ia, nolabait dibortziatu zen, Jose Antonio Agirre hil baino, Jose Antonio Agirre hil zan 1960an, baina aurretiken, Telesforo Montón ja Eusko Jaurlaritzak dimisio eman da zen. Jose Antonio Agirre hil zan, eta, 60ko hamarkada, esan dezagun izan zala, 60ko hamarkada izan zen evoluzioa bena, ez? Bera esaten zuen kontzientziaren evoluzioa, sekulako aldaketa onda Euskal Herrian, batetik Konzilio Vatikanoa, ez? Bigarren Konzilio Vatikanoa, gero Parisko maiatza, 68ko maiatza, ez bakari Paris, 68ko maiatza sekularizazioa, seminarioak gusten hasi ziren eta bat. Garai hortan, 60ko hamarkada hortan, berak batetikan errefuxiatu etortzen hasi ziren, hasiera batean txilak egin horien, eta gero berak esaten zuen, hemen oain abertzale, beste erabateko abertzale daude. Gerra horreko abertzaleak eta beste abertzale. Eta abertzale hauek ere guk geurean azten. Eta orduan esaten zuen, hasiera batean pentsatu zuen. Eusko Alderdi Jeltzaleak, lehen ala izan zen masa mugimendua bezala errepublikaren, eta oain ere nolabait jende berria zein behar da, ez? Hartu inberdu. Eta orduan, nahi zuen pixka bat, gero ikusi zuen Eusko Alderdi Jeltzaleak hori ezinezkoa zela, baina ez dana alderdi baten, baina bai elkartuta abertzale guztia. Eta horti datoz pixka bat, bera ja 70ko hamarkadan ja borroka hamarkada da. Eta borroka hamarkada hortan fronte abertzalea sortzeko lehenengo alegina 71an egin zuen, eta gero 77an Xibertako hamarkada ez. Eta orduan, berak oso originala zen bestalde. Batetik ez dakit, neko ezaguna da, berak zurigilea bezala ikusten zuen bere papera, lehengo abertzaleak eta oraingo abertzaleak artean, lehengo gudaria eta oraingo gudaria artean, Argalaren lagunen izan zen, Peixoto eta Oienaren lagunen izan zen, eta 70ko hamarkadan, 75etik 77ra, berak beti esaten zuen, hemen ezin dugu onartu edozer gauza, orain datozen eta bat, Madrilera joten baten bagia eta hauteskundeak egin da, Madrilerako baten bada, han badakizu ezer esan dute. Zuek espainola zaten, onartu dugu araba. Espaldin bat zaten, feite zu hemen. Esaten zuen, hemen egin behar dugu, bertako, hauteskundeak egin baten badia, bertan egin behar dugu alako behin-behineko gobernu bat, eta nolabait proposatu behar dugu pakea autodeterminazioaren truken bat. Eta, hortik aparte ere, planteamendu horiek gero 2017an itzuli zen askatasunaren 2000aldiarekin,
Eusko Alderdi Jeltzaleak entzun, nolabait alderdi disiplina entzulako betetzen, eta 2017 ja Alsazuko maitikan aurrera, nolabait herri batasunan independentzia bezala. Garatzen zioten duzu, eskertiak bihurtu gautzeatan. Esan duzun, bera jarraitu zuen nolabait oso kristaua sentitzen zen bera, esan duzun berak pekataria handia zala, bera etzala kristaua hona zalako. Pekataria handia zala, berak nolabait beraretzat humanismoaren sorreran, kristautasunak nolabait humanista izatera pentsatzen zuela. Berak ez zuen pixka bat, abertzale guztien artean, bai eskertiaragoa komunistak entuta, nolabait batasun manez zuen, eta horrekin bukatukuen, nolabait bigin hitzetan laburbiltzeko zenta bat, eta gaina azkenengo testamentu gutxi zigun esateko, berak, hemen zazpi lurraldean bizidan jende guztia eta guk nolabait lortu behar dugu estatu bat, eta euskalduna izan behar du, euskerak batu behar gaitu, eta gero, ja beste kontu bat izango da, batzuk eskertiarragoak, beste eskuindareko izango da, tratamendu. Eta anedota batik bukatzeko politika irutzen izan. Naiz eta ados hor, martxoaren 3an, hori gertatu zenean, martxoaren 3ko hilketa horien, 5 hildako, badakizuet polizia kargatu, San Francisco izan da. Hori edala eta idatzizun artikulu bat, esan zuen. Ni iraultzaren kontra esan. Egin behar dugu iraultza herrikoia. Egin behar dugu iraultza herrikoia. Egin behar dugu batzuk Portugalen esaten zuten terziopelosiko iraultza ez. Egin behar dugu alkandora xuriko iraultza. Ez iraultza zabat, hor ez dakit bani jendia hiltzen bezik. Baina, ni iraultzaren alde nago. Alkandora xuriko iraultzaren alde nago. Hizkuntza kontuan berri esaten zuen, guk hitz egin behar genuela, gure kantuak izan dutzuela kardantxinoarena, jilgeroarena, ez kanarioarena. Eta gero badakizuen nola beti famatua metafora, gu Eibarrea jun behar dugu, Eibarrea juteko abertzale guztiok bat egin behar dugu, Eibarrea juteko. Baltzagara, autodeterminazio eskubidea nortzen dutenekin, Baltzagara guztu behar baina kontu, ez gaitzatela Kuenkara eraman, Eibarrea jun behar dugu. Eta, berak demokrata zan, berak onartuko zuen autodeterminazio eskubidea gauzatuta jendeak onartu zuena, baina bera beti independentzien alde borrokatuko zen. Eskerrik asko, Paco. Uste bizpairu minutu ere zizkigula, zateget esetz, ez da bizpairu minutu ere. Ordu, nago dago ziren Paco pixka eta gora gurekin txertuako estondean, eta nahi bali bezu zerbait galdetu, hori izan gazu. Eskerrik asko,